Ekitazarea da azken finean kolaborazio egitea hemengo enpresen artean, ez? Eta horra aipatu ditugu hiru eratako kolaborazioak, bat Foro Ekonomiko Komarkala, bestea enpresa traktoren arteko kolaborazioa eta bestea ia pymen kolaborazio enpresa txikiena. Ardatza izango litzateke horiek muitzea, ez? Eta azken finean erremita edo tresna da kolaborazioa, sarea. Eta sare horren bitartez nahi dugu balorea sortu, ez? Zertarako? Bueno, enpresei entzun, beraien problematika aztertu, ikusi, bota dezatela, eta bero baita ere konpartitu ikasi eta aurrera joan denok batera, azken finean lehiakorragoak izateko eta desarrollo enpresarial bat bailarakoa emateko, ez? Beraz, Goierren ikusita enpresa gehienak enpresa txiki eta ertainak direla, bilatu nahi dena da lankidetza indartsuago egiteko eta momentu zaila hauetan aurrera egiteko denak batera. Hori da. Guri iruditzen zaigu gure honena emateko tresna interesantea dela. Azken finean beraiek elkar ezagutu, beraiek elkar konpartitu eta baita ere gero kolaboratu hainbat enpresekin, ez beraien artean bakarrik, baizik eta traktoreekin, eta gero esango genduke hau bakarrik ez dela geratuko Goierrin, gero kolaborazioa dijoa, mundura zabaldua eta irekia, eta zerbait interesante baldin badago edozein tokitan, haren bila joan beharko genduke.